Zer da animalia edota pertsona? Bera persona bat da ta abeslari ona. Orduan izango da Ines Osinaga. Ez da euskalduna ta atzerritarra da. Rosalia izango dugu behar bada. Alai asmatu duzu oso ona zara. Ofizioa zein dun nahiko nuke jakin. Zapaltzailea dugu takoidun botakin. Ta euskalduna ote da persona hori. Euskaldunak utziak zituen hiltzori. Zehazki nungoa den baote dakizu. Espainia ez esan da litzateke izu. Bata esatearren Felipe González. Ez baina hau jardun zen hain bide ilegalez. Amedo izan liteke Galindo bestela. Uste dut atzerago joan zaitezkela. Ordun bigote dun bat deitzen zena Franco. Asmatu duzu sustraita eskerrik asko. Hai esan dute beraz norbait jatorra da. Jakin ez dela norbait neska behar bada. Neska da ez da norbait zer da ba orduan. Neskasko batzen dira bere inguruan. Mutilta neskek edo zeinek osatua. Mutilta neskek hartzen dute olatua. Surf eskola bat alda, herrian dagona. Asmatu duzu berriz zara oso ona. Ezagutzen ote dut personaje hori. Hiru pertsona dira ta ze kategori. Hasi pistak ematen ze galduta nago. Hemen egon litezke pixkat gertuago. Beraz Pasaian asko daude olakoak. Eta gainera dira maiz jator askoak. Personak ote diren esazu lehenbizi. Bai baina mozorro ez dute nahiko krisi. Ta zer da daramaten mozorro jantzia. Tenis jokalariek dute garrantzia. Orduan raketa bat eta bi pelota. Eta jartzen diete ikasleei nota. Beraz irakasleak izan behar dira. Bai baina nola dauden begira, begira. Begiratu aldezaket edota da trampa. Begiratu txapeldun geratu zarata.